Bueno, kaixo, eguerdion. Bueno, eguerdion ni batura proiektu orkestean nator. Eta, iruditzen zego baina orain iraldaketarekin egiten ari ginela, irten bide eman dio zeiokela ze askori. Kontatzeko batura da pertsona eta kolektibo desberdinetik sortutako ideia bat, eta azkenen batuen helburu nagusia da ekonomia eta jendearteen eraldaketa bat eragin nahi duten esperientzia guztien mapa bat osatzea. Mapa honekin zer lortuko da, alde batetik bisualizazioa ematea erakunde guzti hauei, eta beste alde batetik ere kontsumo arduratsua eduki nahi duen herritar hori erreferentzia tresna bat ematea. Horrela lortuko da merkatu soziala sustatzea eta baita ere ekonomia sozial eraldatzailea. Eta sinisten dugu, azkenean denentzako onuragarria den proiektu bat dela. Orduan, produktu finala edo esan dezagun mapa bat dela azkenean, horrelako mapa bat, mapa honetan azalduko da kokatuta erakunde hauetako bakoitza nun dagoen, nola kontaktatu berarekin eta zer egiten duen, baino, aurrerago aplikazio bat ere egin nahi da honen inguruan, baino hala ere ez da mapa soil batean gelditzen asuntoa, gure ekarpena da elkarrizketa bat ere egitea erakunde hauetako bakoitzari, eta azkenean elkarrizketa honekin lortzen duguna da erakundea bera ezagotu, eta ikusi egin diagnostikoa ze puntura arte betetzen dituzten ekonomia sozial eta eraldatzailearen 16 puntu hauek. Gure ustez beharrezkoa diren balore batzuk dira, eta orain eraldaketaz ari ginela eta genezken arazo guzti hauek iruditzen zaigu hemen dagoela irtenbide bat dela 16 puntu hauek betetzea eta benetan gogoa edukitzea eta bermatzea zure erakundean betetzen ari direla. Orduan, elkarrizketaren bidez diagnostiko bat egiten da eta proposatzen zaie erakundei nola hobetu dezaketen gaizki egiten duten hori edo hobetu dezaketen hori, eta beste alde ere esate zaie zer egiten duten ondo. Eta beste alde batetik ere, instituzioi proposatzen zaie, bereien eskualde herrialdean edo dena delakoan, ze gabezio dauden, esaten zaie. Azkar esplikatuko nola funtzionatzen duen, aurrena identifikatzen dira esperientzia hauek, ondoren elkarrizketa pertsonala egiten da, ondoren mapa honetan, analizatzen da elkarrizketan lortutako informazioa, gero visualizatzen dira mapan, eta informazio guzti honekin egiten da analisi bat, eskualde bakoitzak adibidez zer daukan hobetzeko, eta zer egin dezakeen hobetzeko, formazio edo dinamika desberdinak eskainiz, eta baita ere, saretzen dira erakunde guzti hauek, elkar artean ezagutuz eta elkarren arteko sinergiak aurkituz, eta interkooperazioa eta saretze hori sustatzen dugu. Orduan, bukatzeko, sinisten degula batura proiektu komunitarioa dezela, azkenean mundu guztiarentzako onuragarria dena, helburua dauka ekintzailetza eragileak aktibatzea, elkar ezagutzea eta elkarren arteko saretzeri hori lortzea, eta onera gatoz azkenean bultzada txiki bat behar duelako proiektu honek,